Black Friday Euskaltelen, egunero azaroaren 30 arte. Saioa Alkaizak irabazi du 2021ko Nafarroako bertsolari txapelketa. Finalean kantatu duen emakume bakarra izan da, eta Estitxu Arozena albizuk jantzi dio txapela. Hain zuzen duela 26 urte bertsolari txapelketa irabazi zuen lehen bertsolari emakumeak. Bide luzea egina du Arozenak bertso irakasle gisa ere. Txapela jantzi ondoren honela kantatu du azken agurra Alkaizak bazterretara keinu eginez. Sarkada bat langile auzoetako aldera, erdaldunen seme-alabok hor ikasi dugu euskera, eta mundu bat da jaso duguna horrekin batera. Euskerak behar du ofiziala, lesakatik kaskantera, eta orain musu handi bat iraultza den gorputzera, ez bitarra, kuirra, transa, marika eta boiera. Ez bitarra, kuirra, transa, marika eta boiera, mundua ederragoa, da hurbilduz bazterrera. Kaixo guztioi, eguerdion eta ongi etorriak gurean gaur magazinera. Egunero legez Deustuko estudioetatik ari gara zuzenean eta mendik eta ordu bitardiak bitartean Euskal Herrian zein munduan gertatutakoak azaltzen saiatuko gara, informazioa, analizia, iritzia eta entretenimenduaren bitartez. Adatzaroaren 29 da gaur, astelena da, eta aurreikusita zegoen bezala ibaiek gorantza egin dute, goraka egin dute, gainezka egin dute barkatu Bizkaian eta Gipuzkoan hain zuzen. Kadagua, Deba eta Urumea ibaiak izan dira astelen goizaldean larritasun handiena eragin dutenak. Gainezka egin dute Balmasedan eta Galdakaon, baita ere Mendaron, Hernanin eta Astigarragan. Ibai Zabalek gainezka egin duen bat lekutan eta Gipuzkoan Oria ibaiak Aindoainen gainezka egin du. Nafarroan eta Araban berriz elurrak sortu ditu arazoak. Euriak ere gora berak eragin ditu Euskal Errepidetan. Eta koronavirusari dagokionean, Gotzone Zagardui osasun sailburuak aurreikusi duenez, baliteke Eusko Jaurlaritzak osasun larrialdia aurreikusitakoa baino lehenago ezarri behar izatea. Hain zuzen, zainketa intentsiboetako unitateetan 50 gaixo eduki baino lehen, osasun larrialdia ezarri nahi du Jaurlaritzak. Gainerako adierazleek okerrera egiten jarraitzen dutelako. Zehaztu duenez Gotzone Zagarduik, igande honetan 648 kutsatze berri antzeman dituzte, eta ospitaleetan 200 neuri eri baino gehiago dituzte COVID-19ak jota. Bitartean, Osakidetza gaur hasiko da bere langileei 3. txertoa jartzen eta 60 urtetik gorakoei zitak ematen. Omikron aldaera berria oso azkar barreiatu da Hego Afrikan eta Europako 6 herrialdeetan antzeman dute dagoeneko aldaera berriaren kasuren bat. Herrialde asko honen aurrean hegaldiak eten dituzte Afrika hegoaldearekin. Eta COVID-19aren izurritea goraldi betean da Nafarroan ere, eta ziurgabetasunaren ondorioz atortxurrok ez egitea erabaki dute arduradunek. Antolatzaileek azaldu dutenez, osasun egoeraren ziurgabetasunaren ondorioz hartu dute erabakia, eta aurrerago hartu beharko balute galerak biderkatuko lirateke. Ametxaranguren atortxurrokeko antolatzailea. Gaur ez genuke hemen egon nahi. Ordez, ikusentzunezko produktu bat egin genuen. Eta erlojuaren kontra lanean jarri egin posible egiteko. Ekonomikoak ez dira desagertu. Beraz, argi izan genuen. Aukera zegoen, osasun agintariek
baimentze zuten eta tortxurrok bere ohiko formatuan egin behar genuen. Eta hurrengo urterako, alba dugu behintzat, bi data aurkezten dizkizuegu. Hortik aurrera, promozio eta hainbat produktu berri ere egonen dira. Eta gaurtik aurrera emanalko da izena Durangoko asokan sartzeko. Antolatzaileek azaldu duten bezala, aurten erakundek ezarritako osasun neurrietara egokitzeko, landakora eta plateruenara sartzeko ezinbestekoa izango da aldez aurretik izena ematea. Landako gunean 1200 bisitarako 5 txanda sortuko dira egunero, bakoitzean ordu terdiko bisita egin ahal izateko. Azokako espazio guztietan maskara erabili beharko da uneoro eta ezin izango daian ez da edan ere. Bestelako gai batzuei helduta ekonomia alorrean pentsiodunek astelenero legez kaleak hartu dituzte Bilbon eta baita ere manifestazioak antolatu dituzte Hego Euskal Herriko hainbat hiriburuetan. Honako honetan Madrilek onartu berri duen pentsio erreformaren lehen zatiaren aurka Aiarade Urreta Bilbon dugu. Eguerdion. Kaixo bai, euria zarra, baina pentsiodunak kalera atera dira. Gainera gaurkoan mobilizazioak egin dituzte Hego Euskal Herriko hiriburuetan eta beste hainbat herritan ere. Izan ere pentsiodunek salatu dute beste behin ere haien eskaerak ez direla aintzat hartu. Eta Espainiako gobernuak abenduaren 2an onartuko duen pentsio erreformaren lehen zatiaren kontra kokatu dira. Bien bitartea, Madrilgo gobernuak pentsioak 2021eko batazbesteko inflazioaren araberako igoera ezarri du. Hala, Hego Euskal Herrian pentsioak 2,5% igoko dira urtarrilean. Eta pentsiodunen iritziz neurri guzti horiek ez dira nahikoak eta horregatik borrokan jarraituko dute eta Jon Fano Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak azaldu du horregatik gaurkoan ere kalera atera direla. Euria txaparra da izugarria egon arren, hemen jendea prest dago, manifa mantentzeko eta plaza elitirkaraino jungo gara, adieraztako gobernuaren delegazio ordezkaritzanen aurrea, gu erabat kontra gaudela proiektu horren, eta simbolikoki ekitaldi txiki bat egingo dugu erakusteko gure retxazo plan proiektu horri. Pentsioren erreformaren aurka mobilizatu dira pentsiodunak, beraz, baina ez hori bakarrik, baita ere asteazkenerako Euskal Gehiengo Sindikalak deitutako manifestazioarekin bat egiteko deia luzatu dute pentsiodunek. Bai, Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak babesa eman die abenduaren baterako Euskal Gehiengo Sindikalak deitu dituen manifestazioei. Hurrengo asteazkenean, etzi, goizean mobilizazioak egingo dira Hego Euskal Herriko hiriburuetan eta arratsaldean eskualdeetan. Herri mugimenduko hainbat eragileek zein kolektibok bat egin dute sindikatuek deitutako protesta egunarekin. Hala, bai sindikatuek, bai eragileek, Hego Euskal Herriak bizi duen egoera dela eta ezinbestekotzat jo dute kalera ateratzea, bizi, lan eta pentsio duinen alde. Eta bestalde, Aiara, lan alorrarekin zuzenean zerikusia duen datu bat ere aipatzeko. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan soilik langileen 42% du eguneratuta lan hitzarmena. Horixe da aurreko urteekin konparatuta behera egin du datuak. Bai, horrela da, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako lan harremanen kontseiluaren azken txostenaren arabera, langileen erdia baino gehiagok ez du lan hitzarmena berrituta. Eta gainera 2019an eta 2020an baino askoz gehiago dira. Lan harremanen kontseiluak argitaratu duen txostenaren arabera, gaur egun ia 80.000 behargin ari dira lan hitzarmena negoziatzen. Izan ere, datuen arabera, Araba, Bizkai eta Gipuzkoako langileen 41,8% dute lan hitzarmena indarrean, eta 48,4% aldiz lan hitzarmena luzatu dute.
Bestalde, ia langileen 10% hitzarmenak bertan bera eta estaldurarik gabe dituzte. Gainera, lan-harremanen kontseiluak ostiralean jakitera eman zituen datuen arabera, hitzarmena negoziatzen ari diren langileen artean, nabarmentzen dira Arabako metalaren sektorea, Bizkaian ostalaritzakoa eta eraikinen eta lokalen garbiketakoa. Azkenik, Aiara, petrolioaren kontsumoari dagokionean, Eusko Jaurlaritzak duela hamarkada bat hartutako konpromezua, ez da bete, 9% jaitsi nahi zuen petrolioaren kontsumo hori, baina kontrara goraka egin du. Bai, horrela da, gainera garraioaren sektorea bultzatuta lakoak ez ditu helburuak erdietzi. Energiaren euskal erakundeak hilabete honetan argira atera dituen datuen arabera. Hala, ariketak balio izan du 10 urte ezarritako helburu batzuen porrota egiaztatzeko eta trantsizio energetikoak planteatzen dituen zailtasun handietako batzuk identifikatzeko. Erakundeak hilabete honetan argitaratu du 2020 urteko balantze energetikoa eta ariketak egiaztatu du Patxi Lopezen gobernuak 2011an onartutako 2020ko estrategia energetikoan ezarritako helburu batzuen porrota. Eta nabariena petrolioaren kontsumoari buruzko puntua da, izan ere estrategian onartu zen 2020an petrolioaren azken kontsumoa 9% murriztea, hau da 2010 urtearekin alderatuta. Eta kontsumoa murriztea baino igo egin da. Adibidez, 2019an duela hamarkada bat, baino 13,7% handiagoa izan zen petrolioaren kontsumoa. Gainera, dokumentuan nabarmentzen zen ibilgailu elektrikoen erabilera eta errepideko garraioan energia alternatiboak 15% iristea bultzatzeko beharra. Eta 2020an pandemiak eragindako geldialdi ekonomikoa gora bera 9% hasi zen ibilgailuen kontsumoa eta 2019an berriz 22%. Eskerrik asko, Aiara de Urreta. Zuei. Eta politika alorrean Eusko Alderdi Jeltzaleak 8. Asanblada orokorra ospatu du asteburuan eta bertan erabakitzeko eskubidearen instituzionalizazioa aldarrikatu du. Jeltzaleek gaurko egoeraren diagnostikoa Euskadiren etorkizuna eraikitzeko txostena aurkeztu du, Euskal gizarteari entzuteko oinarritzat erabiliko dutena. Entzute aktiboko prozesu bat abian jarriko du EAJak datozen hilabeteetan. Andoni Ortuzar, Euskadi Buru Batzarreko presidentea. Momentu kritiko batean gaudelako. Eta Eusko Alderdi Jeltzaleak zerbait egin badu, hori izan da gure aberriak bizi izan dituen momentu kritikoetan asmatzea, gerra garaian, diktadura, transizioan, krisi industrial eta ekonomikoetan, giza eskubideen defentsan, bidearen alderdi zuzenean egon gara beti, bidearen alderdi zuzenean egon gara beti. Herri honek behar zituen erabakiak hartu izan ditugu beti. Orain ere, konfidantza osoekin, orain ere egingo dugu berriro. Gure herriari entzungo diogu eta elkarrekin erabakirik egokienak hartuko ditugu herri osasuntsuagoa izateko, solidariagoa, oparoagoa eta askeagoa, hori da gure meta, askeagoa izatea. Eusko Alderdi Jeltzaleak Euskadi lideratuko du berriro ere, oraingo honetan ere bai. Eta Gipuzkoan PSEek exekutiba berritu egin du. Jose Ignacio Asensiok hartu du Eneko Anduezaren postua, PSEko Gipuzkoako idazkari nagusi gisa, eta bere alderdia aldarrikatu egin du abertzaleen alternatiba gisa. Ez aztu, ez dezagun aztu. Euskadiko alderdi sozialista garela, Euskadiko ezkerra, edozen beizan euskaldunak. Inork, ez dezala aztu, lur honetan denbora gehien daramagun alderdi politikoa garela. Bai, gu sortu ginen enbor beretik sortuko dira besteak. Euskadiko ezkerra gara, benetazko euskal ezkerra, hitzetik haratago ekintzetara jartzen ditugun gure indarrak. Udaletan, aldundian, gobernuan, edonon, hiritarren benetazko arazoa konpontzen duen alderdia gara.
Eta asteburuan ere omendu dute Mikel Zabalza bere desagerpenaren 36 urte urrenean. Senideek eta gertukoek omenaldia egin diote Mikel Zabaltzari Donostiako Altza auzoan desagertu zela 36 urte bete diren honetan. Eta gogor kritikatu dute poliziaren gehiegikerien biktimaren aitortza ez dutela jaso. Agintari Espainiarrik ez ezik, euskaldunek ere justizia, memoria eta erreparazioa sendotzeko duten ardura gogorarazi dute. Eta Durangoko emakumeen kartzelan egondako presoak soka dantza hunkigarri batekin omendu dituzte agurrik gabeak ekitaldian. Patxi Labordaren koreografiagaz Joseba Zarrionendiak osaturiko koplen erritmora dantzatu dira. Erika Lagomak abestu du eta Onintza Azkaratek biola jo duen bitartean. Eta beste gai batzuei helduta, merkataritza guneetan Andrea Ijitoek jasaten duten arrazakeria azaleratu du Amuge Euskadiko emakume higitoen elkarteak. Bizkaian hain zuzen den ehuneko 80 jarrera kriminalezaltzaileak izan direla salatu dute egindako ikerketa baten ondoren. Pantailanen beste aldean dugu Amuge elkarteko koordinatzailea den Noemi Amaia, eguerdion. Bai, kaixo. Esan bezala, ikerketa bat abiarazi duzue Bizkaian bertan, eta horren ondorio nagusia da, bai, kriminalizazioa existitzen dela. Nolakoa izan da prozesua, zen nolako ikerketa abiaratu duzue? Bueno, testin izeneko froga bat egin dugu. Honen bidez, tratu desberdintasunak egiaztatu aldira, eta gure kasuan, ikerketak merkataritza establezimenduetan, jatorri etnikoaren arrazoien gaitik eta bereziki emakume higituekiko diskriminazioirik dagoen ikertu nahi genuen, hori zen gure helburua. 15 supermerkatuetan eta 5 merkataritza zentruetan bizitak antolatu genituen, eta metodologia hau jarraituz, emakumeak kopuru eta tarte bereko bi voluntaria taldeak sortu ziren. Eta aldi berean, esan bezala medioetan sartu dira. Eta, haiekin, behatzaile independenteak ere sartu dira, lekukoa emateko eta grabatzen zuten beste bi pertsona. Eta, emakumei naturaltasunez produktuak begiratzen eta erosten eskatu zitzaien eta hau izan da ondorioa edo frogatuko prejuizioak oraindik daudela eta diskriminizatuak izan gara 20 lekutik 16. Horixe beraz Amuge elkartetik egiten duzuen salaketa hori, ikerketaren bidez azaleratu duzuen errealitate bat agerian utzita. Noemi Amaia, hemen utzi behar dugu konexioa, izan ere arazoak izaten ari ditugu audioarekin. Eskerrik asko gurean izategatik. Eskerrik asko. Eta bestelako gai batzuei ere heldu behar diegu gaurkoan, osasun mentalari kasu. Izan ere, Euskal Herriko Unibertsitateko arreta psikologikorako zerbitzuaren arduraduna da Fernando Tapia. Pantailaren beste aldean dugu eta ohartarazi duenez, goraka egin du arreta psikologikoa eskatu duen ikasle kopuruak. Eguerdion, kaixo Fernando? Bai, eguerdion. Zein da tesia, zer ari da gertatzen arreta psikologikoa eskatzen duten pertsonen kopuruak goraka egiteko? Nik esango nuke arreta psikologikorako eskaeren gorazko joera urrundik datorrela. Pandemia hasi aurretik izan genuen igoera ere arreta eskaeretan, eta horrek erakusten du ikasleen ondoezaren arrazoi batzuk hor zeudela osasun krisiaren aurretikan ere. Eta seguruenik pandemiak argitara atera ditu, edo argitara ateratzen lagundu du, ezta? Esango nuke arazo horiek dutela zerikusia etorkizuneko itxaropenik ezarekin, soldata bajuekin, emantzipatzeko ezintasunarekin eta abar, ezta? Gero, pandemiari loturiko beste arazo konkretu batzuk ere aipagarriak direla uste dut.
oraindikan konfinamenduaren ondorioak azaleratzen ari dira. Isolamenduak, berdinekin harreman sozialak etetea, mugatu egin zuen orain laguntza eskatzen ari diren ikasle askoren nortasunaren heldutasuna, evoluzioa. Eta jakina etorkizunari buruzko ziurgabetasuna ere iritsi da pandemiarekin, eta baita COVID-arekiko kezka bera ere. Baina nik aipatu nahiko nuke arazo edo ezinegonaren arrazoia hauetaz aparte, pandemiak seguruenik laguntza eskatzea normalizatu edo desestigmatizatu ere egin duela. Eta uste dut hori ere ona dela, beraz, ondo ez dagoenak errazago eskatzen du laguntza momentu honetan. Hori izan daiteke baita ere, gorakada horren kausetako bat, ez? Estigma hori apurtzen ari dela, eta geroz eta pertsona gehiago jotzen dutela laguntza ezke. Egoera honen aurrean, ez dakit izan daitekeen azken urtean, behintzat esan duzu, egoera luzetik datorrela, ez? Baina pandemiaren eraginez, osasun mentala okertu egin dela esan dezakegu? Bueno, uste dut fenomeno komplexua dela, ez da, baina nik bai esan dezakedala gure gana arreta eske etortzen diren pertsonen edo ikasleen profila bi motatakoa dela. Batetik arreta eskatzen duen ikasleen 40%, gutxi gora bera, buruko desorekaren batekin bateragarri den sintomatologia badu. Eta esan genezake ikasle hauen artean batzuk okerrera egin dutela. Alegia, pandemia aurretik patologia bat zutenek, okerrera egin dute. Pandemiak zalantzarik gabe euren egoera okertu egin du. Eta hartatzen ditugun ikasleen beste 60%, gutxi gora bera, osasunean eragiten duten arazoren bat izan arren, oraindik ez dute garatu buruko desorekarik edo nahasmendurik. Eta ikusten dugu multzo horretako ikasleak ere hasi egin direla. Beraz, patologiarik ez duten, baina beste faktore batzuk osasunaren gain eragiten duten beste faktore horiek dituzten ikasleen kopurua ere areagotu egin da. Beraz, labur bilduz, esan daiteke egoerak okerrera egin duela bai. Eta azken multzo honekin lotuta, prebentzioa, ez? Gailentzea da gakoa azken finean. Bai, hori oso argi daukagu. Lehen jardutaren garrantzia nabarmendu egin behar da. Izan ere, esan dudan bezala, kontsulten 60% beren osasun egoeran eragina duten arazoak dituzten ikasleenak dira. Baina berezko patologiarik garatu ez dituzten ikasleak. Beraz, uste dut, merezi duela esfortzuak, merezi duela lehen ikasle hauek hartatzea, zen normalean 3 eta 6 zaio ingururekin aurrera ateratzen dira inongo arazorik gabe, gazteak baitira. Beraz, funtsezkoa da, eta honekin bukatuko nuke, barkatu, funtsezkoa da ziurgabetasunari eta frustrazioaren kudeaketari aurre egiteko halako egokitzapen estrategiak garatzen laguntzea ikasle hauei. Hori gakoa, beraz, mezu horrekin gedituko gara. Fernando Tapia, mila esker gurean izatagatik eta egoeraren berri ematagatik. Eskerrak zuei. Eta kultur alorrean, Delirium Tremens taldea bueltan izango da 3 hamarkadaren ostean. Horrekin utziko zaituztegu eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusiarekin. Gaurkoan Garbiñe Aranburu Lab sindikatuko idazkari nagusia izango dugu hemen ordu batetik aurrera. Orain arte.
tal, y con todo lo que estaba sucediendo, las enemigas eran 4 chavalas súper jovencicas que habían hecho una canción que era Me gusta ser una zorra, y ellas en aquel momento se encontraron, primero ellas mismas lo dicen y son muy honestas y son muy bonitas diciendo, joder, es que de repente era como estás cantando, y se encontraron con una respuesta tanto a nivel de la Audiencia Nacional secuestrando el programa, etcétera y tal, hasta lo que significaba cantar eso en público con todos los tíos machorros ahí en primera fila escupiéndoles y diciéndoles de todo, y decidieron dejarlo al poco tiempo, pero nos dejaron ese gran legado. Hoy en día tiene mucho más sentido todo, ¿no? Y hoy en día primero no lo hubieran dejado o no hubiéramos permitido que las acosaran así, pero lo guay es... Entonces, simplemente ver cuando nos ponemos a mirar, si es que hemos estado, a nadie le gusta estar oprimida, o sea, pero cuando miras eso y hoy miras que realmente la cantidad y sobre todo la peña más joven, da igual, pero hoy somos feministas, mujeres y otros, desde los 9 años hasta los 99. Te encuentras las viejas, todas las viejas que han empezado a ir a las manifestaciones el 8 de marzo contra la sentencia de la manada y al fin y al cabo contra la nueva, aparte contra lo que es el binarismo de género, que es, y lo que significa esa opresión, que es desmantelar el patriarcado desde la base. Pero realmente estamos en un momento, siempre, para la gente que nos movemos, siempre son momentos interesantes, pero lo que estamos viviendo ahora realmente es... Y es muy punk, claro que no va a ser punk, esto. Bale, eskerrik asko Itziar. Bai, miren, nahi pasauko dut zau pixka rasaka nurrengo fasera ingo, pixka torre erakusketa ikusi baduzuen eretako nik aurri. Eta pixka nostalgia ariketa hori, ez? Pasauko zuen ekimeneko antolatzaileek bildurra, ez? Nostalgia horrena, baina bai izan da niretako behintzat konturatzea arrasate horretan nik naukola, 5 urte, ero gume banitzela, ez? Eta orduan askotan berber, 80. hamarkadana, eta zatuz bai, gube hortxe baina umetan, ez? Eta apurtxo bat, adolescentziak harrapatzen gaitu, resaka horretan, ez? Eta Itziarrek esatez haue, los pozos, ez? Maskulinidadia presente leku guztietan, gero okidi farfaia, pixkat hor prozesu oso badau, ez? Pixkat zuretzako bebai miren, zu aipatu duzu, ez? Pixkat feminismotik gerturaz ezadera musikara, genealogia ez berbaiten gabitz, azken urtetan. Ez, galdera pixkat, irakurketa, ez? Zuk esan duzu talde baten izenean, zuek hausnarketa bat zinuen, emakumez osatutako egitarauak, festival bat, zehozerrein erantzunez, ez? Premia bat ikusten zalako, hemen musika ez dena oso ugarixa izan da, baina emakumezkoak ez denan gainean ez gara inbeste egon, ez? Ez lehengo filan poguetan, ez holtzaren gainean erdigunean, ez? Nik uste dut genealogia itearen garrantzia dala bereziki... Azkenean uste dut emakumeok edo zein kolektibo zapalduok bizira duten jarraitzen badugu dala borrokatu deulako. Eta borroka horretan tresna pila bat eskuratu ditugulako. Eta uste dut saiatu behar degula, bai hemen egin dezuen iniziatibarekin edo bestelako pila bate daudelako sakonago aztertzen eta bereziki ahalduntzerako eta gugeu babesteko beharrezkoak ditugun erraminta horiek zein izan dian ez nolabait identifikatzen. Zer balio izan digun eta zer ez digune balio izan. Nik uste dut dala nolabait ere ariketa bat etengabe jasotzen dugun espropiazio horrei aurre egiteko, eta nik uste dut punkak eta feminismoak orain txeguten dezea, ez dakit orain txedan, baina orain dala urte batzuk, juten bazinean H&M-era edo Zarara topatzen zenitun kamiseta punkarekin erlazionatuta zeudenak eta feminismoarekin erlazionatuta zeudenak, ez? Eta hori izan da espropiazio niretzat, agerikoena ez dakit, baina hola, aiama jartoenetako bat. Ez, esan nahi dut, estenatoki gaineko jarrerak eta estenatokian agertzeko moduak izan dira relatibamente anitzak. Gero beste gauza bada, nagusitu den jarrera, edo gehien heldu zaigun jarrera izan dela estenatokian egoteko jarrerak, gizonkor maskulino, oso maskulino de verdad dela buenakoa, ez? Dantza baino gehiago indarra erakustaldi bat, seriotasuna rictus zera bat, amorrua adierazteko forma oso konkretu bat, ez amorrua adierazi forma desesperatu batean, baizik eta oso forma bideratuan eta oso zuzenean eta bar, ez?
Gaur egun ikusten ditugu, bai punkean, bai beste musika estilo batzutan, mutilak ikusten ditugu beste forma batzutara mugitzen. Galdera interesgarria litzateke, beraiek ez ote direnari, garai horretan beste musikoek egiten zuten berdina egiten, alegia momentuko maskulinitate hegemonikoa irudikatzen, bai? Eta noski, klaro, duplakoak ez dira mugitzen Nacho Cicatriz bezala, baina biak ari dira beraien momentuan hegemonikoa den maskulinitatea irudikatzen. Ez dute arriskurik hartzen gehienek. Oso jende gutxik hartzen ditu arriskuak. Gutxi batzuk hartu dituzte, nik uste dut, hori, Ruido Errabiako Santik hartu zituen bere garaian bere arriskuak, edo Deabru Aktibiatuetaneko aritzek hartzen zituen bere arriskuak bere espresio bidearekin eta goteko moduekin. Kontziente den kontzienteki, ez dut esaten beraiek badijoa zenik, en plan, banoa zerbait berritzaia egitera, igual horrela ateratzen zaie, bai? Baina hor, nik faltan botatzen dudana da ironia, distantzia ironikoa, ez dago distantzia ironikorik. Gizonok oraindik ezin diogu begiratu maskulinitateari eta barre apur bat egin. Oraindik guretzako delako zerbait superkutsuna, super ez dakiz zer, ez? Eta orduan begiratzen diogu eta eramaten dugu eta egiten dugu como que no hubiera pasado nada, bai? Galdera hona litzateke jakitea norentzako den ikusezina patriarkatua eta norentzako ez. Norentzako bilakatu den ikusgarria eta agian norbere barruan bizi duenarentzako edo sufritu duenarentzako ikusgarria da eta beste batzuentzako oraindik da pasaba por allí, bai? Gure gapultza matxinatu dira! Kendu gainetik zuen atzeko azikina! Eta egunero legez, elkarrizketari tartea irekiko diogu, eta horretarako gaurko gonbidatua dugu Garbiñe Aranburu Lab sindikatuko idazkari nagusia eguardion, eta ongi etorria Hamaika Telebistara. Kaixo, eguardion. Bi egun barru, asteazkenerako Euskal Gehiengo Sindikalak deituta mobilizazioak eta manifestazioak izango dira Euskal Herriko hainbat hiri eta herrietan. Zenolako aurreikuspena egin dezakezue? Bueno, guretzako oso garrantzitsua da momentu honetan kalera ateratzea eta garrantzitsua da ere abenduaren bataren bueltan bat egin dugula hainbat sindikatuk eta hainbat eragile sozialek, ez? Nik uste jakina dan bezala sindikatu hau maiatzaren bataz geroztik mobilizazio ziklo berri bat martxan jarri behar dela aldarrikatzen ari gara, pandemiaren fase berrian mobilizazio fase berri bat ekin bar genuela esaten genuen, eta tartean greba orokorrerako deiare egiten genuen, oso argi izan dugulako, hilabete guzti hauetan, langileen lan eta bizi baldintzetan eragin zuzena izango duten hainbat erabaki hartuko direla, horietako batzuk Madrilen hitz egiten ari direnak, baina Madrileko agenda horri begira egoteaz gain, Madrilen posible ez den hori Euskal Herrian posible egin behar degula, eta Euskal Bide soberanista bat elikatuko duen mobilizazio ziklo bat beharrezko aldarrikatu dugu, ez? Zentzu horretan, gure gustorako, grebarako denbora hori pasatzen ari da, neurri batean, baina egia esan, guretzako oso importantea da abenduaren bateko mobilizazio egun hori, eta guk sindikatuan lanketa egingo dugu, alik eta jende gehienak bat egin dezan. Eta ziklo mobilizatzaile horren atarian, zein puntuntan da Lab eta Elaren arteko harremana? Bueno, nik uste hasieratik argi gelditu dela Labek eta Elak greba horri ez diogula izaera berdina eman. Guk egiten genuen irakurketa bazan nolabait esateko berreskuratu behar genuela 2020an egin genuen grebaren bide hori. Erantzun greba soil batera ezin ginela mugatu, hartuko diren erabakietan eragin egin nahi degula, ez degula zai geratu nahi, eta ofentsibara pasatzeko momentua zala, ez? Eta horrekin batea ere, Madrileko elkarrizketa sozialeko agendan dagoenaz gain, interpelatu behar genitula bertako gobernuak eta bertako patronala, lan harremanek, pentsio sistema publikoa bermatzeko behar diren neurriak eta Euskal Herrian hartzeko, ez? Euskal Herrian ezaugarria badalako, nahi bada, gehiengo sindikal bat eta sozial bat badagoela, kontraboterean sinesten duena, eta horrek ekartzen duena da, marko estatala izan arren, gurean bestelako lan eta bizi baldintza batzuk egotea. Hasieratik ezaugarritze desberdinak izan ditugu, eta gehiago egonda Madrideko agenda horretan eragiteari begira, edo Madrideko elkarrizketa sozialeko markoan lan erreformaz eta pentsio erreformaz mugitzen zan edo mugitzen ezan horri begira.
Eta gero ere, gure ikuspegitik, hori gure gustorako utxune bada, ezaugarritze orokorrago bat eman martzaiolako gure ustez greba eta mobilizazio ziklo berri horri, baina era berean ere ikusten ari garena da, denbora pasatzen ari dela eta denbora agortzen ari dela ere Madrideko erabaki horietan eragiteko, ez? Guk udazkenerako planteatzen genuen greba orokorraren aukera, elak urtea amaitu baino lehen planteatu izan du, baina garbi dago ez daudela baldintzak horretarako. Guretzako esan bezala, utxune bada, ikusten ari garena da, ela nahiko uzkur ageri dela grebaren kontu honetan, eta horrek ahuldade bat erakusten du gure ustetan, baina guk jarraituko dugu mobilizazio ziklo berri hori elikatzen, jarraituko dugu borroka sindikalak pizten, borroka sozialak pizten, eta komentzitua gaude egoerak eramango gaitula ere mobilizazio orokorragoetara. Hala ere, esandakoa, ez, greba orokorrerako proposamen horrek nolabait indarra galdu duela azken egunetan? Gure estratzako esandakoa, hasieratik izaera desberdina edo desberdin ulertu dugu eta gehiengo sindikalean irakurketa desberdinak izan ditugu, baina onartuta eta ulertuta ere oso garrantzitsua dela Madrileko agenda horretan eragitea eta Madrilen momentu honetan gai potoloak daudela eztabaidan, bai lan erreformari dagokionez eta bai pentsioei dagokionez, eta konpartituta ere sindikatuen artean ez dagoela baldintzarik Madriden lan erreformak atzera botatzeko eta pentsioetan murrizketa berriateak izteko, agenda horretan begirada jarritare, begi hori Madrilen izan da ere, iruditzen zaigu erabaki horietan eragiteko lehenago grebaren testu inguruan murgilduak egon beharko ginatekela, ez? Zentzu horretan esaten dugu denbora pasatzen ari dela. Zentzu horretan ere entzuten genuen aurreko astean, Eduardo Zubiaurre, Confebaskeko presidentea, ez dela greba orokorrerako beharrik. Patronalarentzat inoiz ez da momentua grebarako, patronalarentzat inoiz ez da momentua langileen aldarrikapenak mahai gainean jartzeko. Patronalak zer nahi du? Lehen esan dut, ez? Marko estatal bat inposatzen zaigu, erabaki nagusienak langileen lan eta bizi baldintzei dagozkionak Madrilen erabakitzen dira, enplegu gaietan eta babes sozial gaietan ez dugu ahalmen legegilerik eta ez dugu eskuduntzarik. Baina, marko estatal horren pean ere, herri honetan dagoen gehiengo sindikal eta sozial borrokalari horrek erakutsi duena da, posiblea dela, bertan bestelako eduki batzuk negoziatzea eta borrokatzea eta langileen lan eta bizi baldintzak hobetzea, ez? Eta hori da, patronalaren edo Confebasken amesgaiztoa, legeak bere eskura izan arren, lan baldintzen prekarizazio horretan urrats berriak emateko, gero praktikan mugatuak daudela edo zailtasunak dituztela horretarako, ez? Eta hori gertatu da, azken hilabeteetan ere, hainbat ereetan edo kalerapenen aurrean, emandako erantzunarekin, eta horrek ere nolabait batzeratu du patronala kaleratze gehiago mahai gainean jartzera. Madrilen onartzen ari den erreformen aurrean eta hartzen ari diren erabakien aurrean subirutasuna aldarrikatzen duzue, eta era berean aurreko astean elak ere 15. Kongresuan horren alde egin zuen. Zerbait aldatzen du honek? Guretzako orain elak ere Euskal Estatu independiente bat aldarrikatzea, sindikatu hau hor egon da, azkeneko urte luzeetan, sindikatuaren proiektu estrategikoa Euskal Errepublika sozialista, feminista eta euskaldun bat erdiestea da, eta zentzu horretan, orain badago, gehiengo zabalago bat nahi bada Euskal Estatuaren aldeko aldarrikapena egiten duena, ez? Baina guk esaten duguna da, Euskal Estatua aldarrikatu ez ezik, Euskal Estatua eraikitzeko urratsak eman behar direla, eta denborak esango du, bide horretan elkartupo egiten dugun bai edo ez, ez? Euskal Estatura iristeko bidea eraldaketa sozialerako burujabetza prozesu bat izan behar da, baina burujabetza prozesu hori ere egunez egun elikatu, eraiki, edukiz bete behar da, praktikara eraman behar da burujabetzaren aldarri hori, eta guke argita garbi esaten duguna da, gehiengo sindikalak baduela autonomia sindikal nahikoa, sindikatu autonomoa gara, eragile politikoen adostasun edo agendaren menpe egon gabe ere, gure ere motuik bide hori elikatzeko, ez? Bide hori nola elikatu, guk argi daukaguna da,
lehenik eta behin marko honen topeak agerian utzi behar ditugula, lehen esan dakoa, lan erreformak edo pentsionak esaterako Madridetik inposatzen zaizkigu, baina markoaren topeak agerian uzteaz gain proposamen eraikitzaileak eta proposamen eraldatzaileak egin behar ditugula, ez? Labek egin du, Euskal Herrirako lankoderako proposamen bat, gizarte segurantzako lege propio baterako proposamen bat, eta hori azken batean da, lan harremanetarako, babes sozialerako, eta esparru sozioekonomiko propio bat, urratxez urratxe eraikitzen juteko apustu argi bat egitea. Beraz, ez dakigu, bide horretan, ela egongo den bai edo ez, edo, masandakoa, Euskal Estatuarena, aldarrikapen batean geratuko den, gero praktikarik ez duen aldarrikapen batean. Euskal Autonomia Erkidegoko aurrekontuei begira, zein da laben irakurketa, nola baloratzen dituzue? Lehenik eta behin, bai EAeko aurrekontuak aztertuta, bai Nafarrokoak edo estatukoak baztertuta, kontutan izan behar duguna da, ze marko orokorretan edo ze testu ingurutan badatozen aurrekontu horiek, ez? Gaude krisi batean murgildurik, krisi ekologikoa, krisi soziala, ondorio oso latzak dituena, langileen bizi baldintzetan, ondorio oso latzak dituena planetaren mugak agerikoak direlako, eta guzti horrek eskatzen duena da, sistema hau auzitan jartzea, kapitalismo auzitan jartzea, eta eredu berri baterako bide bat egiten hastea, ez? Transizio baterako bide bat egiten hastea. Horrek politika publikoak aldatzea eskatzen du, norabide aldaketa bat behar da, eta aurrekontuak badira, jendarte eredua ezaugarritzeko bitarteko bat, badira aberastasunaren bihorbanaketarako bitarteko bat. Baina marko orokor horretan, guke esaten duguna da ere, kontutan izan behar dela, lehenik eta behin, diru sarrera gehiago beharrezkoak izango direla, zerga erreforma bat beharrezkoa dela, eta baita ere, bigarren elementua bada, dagoen diru hori ondo erabili behar dela, talentasunak ondo markatu behar direla, ez? Eta, zertzen balin badeu aurrekontu proiektua, gure ikuspegitik, ez dago nahiko apustu zerbitzu publikoak indartzeko, ez dago nahiko apustu enplegu duinerako, edo pentsioetan ematen den arrakala gainditzeko, zaintza sistema publiko baten aldeko urratsak emateko, aldiz, bai ikusten duguna da, inbertsio publiko horren geroz eta zati handiagoa juten dela enpresa pribatuen eskuetara inolako kontrapartidari gabe. Marko orokorra hau da. Marko orokor horretan aurrekontuak hobetu daitezke? Bai, aurrekontuak hobetu daitezke partida batzuek beste modu batea bideratzen baldin badira, baina marko orokorren horren barruan, ongi etorriak, langileen eta jendartearen mesedetan izango diren hobekuntzak, baina marko orokor horren barruan, esan, ez dugu ikusten, politika publikoek eskatzen duten, norabide aldaketa horretan, urrats handiegirik eman daitekeenik. Zerga reforma aipatu duzu, hain zuzen Euskal Herria Bilduk eta bestelako alderdiek egindako zuzenketa bat bazen hori, ez? Fiskalitate eredua aldatzeko beharra, baina Pedro Azpiazu ogasun sailburuak esan da du, ez dela momentua. Bai, EAJ-ko bozeramaile desberdinentzat, lehendakaria buru, badirudi, diru gehiago bilduko duen, eta errenta kapitala zergapetuko duen, eta enpresa irabaziak zergapetuko dituen, zerga erreforma baterako denborarik edo garairik ez dela, ez? Hauentzako inoiz ez da horretarako garaia, eta guretzako Azpiazuk esan duenaz gain, adierazgarria da, Urkulluk ere orain aste batzuk zenolako adierazpenak egin zituen, ez? Dumping fiskalari buruz mintzatu zen, eta horrek, iruditzen zaigu patronalari alfombra gorria jarri ziola zerga murrizketa bat eskatzeko, justu egoerak eskatzen duen kontrako norabidean irekitzeko zergaren eztabaida, ez? Ze horrelaxe izan da, Urkullu lehendakariak hitz egin ondoren, baseako bozeramaileak edo Confebaskeko bozeramaileak ere norabide horretan mintzatu zirelako, eta guk uste dugu, hau gai zentraletako bat izan behar dela, gai garrantzitsuetako bat izan behar dela, ez balin bada zerga erreforma hori behar dan terminoetan egiten, diru gehiago biltzeko eta modu progresiboagoan biltzeko, motzean berriro ere murrizketa berriei buruz hitz egiten egon beharko degulako. Duela hilabete eskaz, hasi omen zen susperraldi ekonomikoa, horixe da Eusko Jaurlaritzak esaten duena. Ados zaudete baieztapen horrekin?
susperraldia zer ulertzen dugun eta susperraldia norentzat da agian egin beharko genukeen galdera, ez? Guke ikusten duguna da susperraldia barne produktu gordinaren bilakaeraren arabera neurtzen dela, eta oso argi dagona da adierazle makroekonomiko hori sistema kapitalistaren beste adierazle bat gehiago dela, eta horrek ez dula kontutan izaten, edo horrek gero langileen lan eta bizi baldintzetan onurarik ez duela ekartzen, ez? Barne produktu gordinaren arabera aztertuko balin bada ekonomiaren bilakaera, guri iruditzen zaigu hori auzitan jarri behar den parametro bat dela. Auzitan jartzen dugu arrazoi desberdinengatik, lehenik eta behin lan guztiak ez direlako kontuan hartzen, lan erreproduktiboak ez direlako kontuan hartzen, eta pandemiak zerbait erakutsi balin badu izan da zeintzuk diren bizitza duinari eusteko sozialki beharrezkoak diren lan horiek, batzuk eremu pribatuan geratzen direnak eta beste batzuk lan merkatu arautuan ere oso baldintza prekarietan burutzen direnak. Beste alde batetik ere adierazle makroekonomiko horrek ez du kontuan izaten sortzen den aberastasuna nola banatzen den, eta ez du bermatzen sortzen den aberastasun hori modu orekatuagoan birbanatzea. Azken urteak, hazkunde ekonomiko urteak izanik ere arrakaletan sakondu duten urteak izan dira, eta geroz eta diru gutxiago joan da langileen poltsikoetara, eta hirugarren elementua ere adierazle horri zalantzan jartzeko bada ez duela neurtzen aberastasun hori sortzeko zer nolako aztarna ekologikoa dagoen horren atzean, ez? Beraz, iruditzen zaigu bestelako parametro batzuk beharrezkoak direla, eta horregatik guk ez dugu konpartitzen susperraldi ekonomikoan gaudenik, horrek ez dulako bizitza duinean hobekuntzarik zertan suposatu. Beste industrianen sektorean gertatzen ari dira hainbat kaleratzea, hainbat enpresetan, sektore estrategikoa da Euskal Herrian, esan gabe doa. Honetan Eusko Jaurlaritzaren erantzukizunik ikusten alduzue? Egia esan, Eusko Jaurlaritzak azken urte luzeetan eta aurreko krisian ere horrela salatu genuen, hainbat enpresa itxi zirenean eta hainbat lanpostu galdu zirenean, Eusko Jaurlaritzaren jarrera izan da politika industrialiko berena existitzen ez den politika industriala dela, ez? Eta lehen aurrekontuak baloratzerakoan esaten nuen guretzako kezkagarria dela, nola geroz eta diru publiko gehiago bideratzen den esku pribatuetara inolako konpromiso politikorik eta konpromiso sozialik eskatu gabe trukean, inolako bermerik eskatu gabe enpleguarekiko edo proiektu industrial horren jarraikortasunarekiko, eta hori da errealitatea, ez? Eta errealitate horretan gainera, enpresek langileen kontrako erabakiak hartzen dituztenean, Jaurlaritzako bozeramaile desberdinak behin eta berriz entzuten ditugu patronalaren, enpresaren interesak defendatzen, eta askotan, badirudi bereien ahotsa bilakatzen direla, ez? Aldiz, inoiz ez ditugu ikusten langileen alboan, inoiz ez ditugu ikusten enplegua defendatzen, eta egoera hori benetan salatzekoa iruditzen zaigu, langileak albo batera uzten dituelako Jaurlaritza honek. Besteak beste baita ere egoera ekonomikoak eta egoera politikoak bultzatuta hainbat etenaldi egon dira enpresa desberdinetan, esaterako mikrotxipen eskasearen ondorioz edota elektrizitatearen prezioaren igoeraren ondorioz. Nola irudikatzen duzue etorkizuna? Horrelako etenaldiak ohikoak izango dira hemendik aurrera? Zoritxarrez posible ikusten dugu horrelako etenaldi gehiago izatea. Egia da, gaudela garai oso aldakaurretan, oraindik ere zaila suertatzen zaigula guri behintzat garapen ereduan bizi dugun krisi honek zenbaterainoko eragina izango duen neurtzea, baina egia esan argindarrarena edo mikrotxipen arazoa, sistemak berak sortutako arazoak dira, kapitalismoak berak sortzen ditune arazoak dira, azken batean etengabeko hazkundearen mito horretan eraiki den sistema badalako eta planetak erakutsi duelako bere mugak dituela, eta hori
ezinezkoa dela, ez? Eta horrekin batera ere, lankostuak merketzeko eta bueno, sistemak diru gehiago, gehiro ez eta esku gutxiagotan pilatzen jarraitu ahal izateko, kapital transnazionalen mesedetan, multinazionalen mesedetan eraiki den eredu globalizatu bat daukagu, ez? Horrek ekartzen duena da, adibidez, mikrotxipekin gertatu den arazo hori. Orduan, errealitate horren aurrean ikusten duguna da, enpresek berriro ere langileen bizkar gainean jarri nahi dutela langileek sortu ez duten egoera hori. Eta guk oso argi daukagu horrelako egoerak ematen direnetan, borroka sindikala piztuko degula eta erantzun bat emango degula. Eta errealitate honen aurrean iruditzen zaiguna da bestelako eztabaidak sustatu beharko lideratekeela, ez? Garatpen ereduaren inguruko hausnarketa sakon bat egin behar dela herri honetan, hitz egin behar dela produkzio ereduaz eta hitz egin behar dela ere kontsumo ereduaz, hitz egin behar dela zeintzuk diran sozialki beharrezkoak eta desiragarriak diren lan horiek, eta horrekin batera, hitz egin behar dela ere, ekonomiaren birlokalizazio bati buruz, azken urteetan, eraiki izan den, eredu horren kontrako norabidean urratsak ematen hasteko. Lan eremuan aldaketak datoz, horietako bat da digitalizazioa, ikusten ari gara dagoeneko zenolako ondorioak ekartzen ari dituen, lanpostuak galtzen ari dira, eta baita ere beste era batera ez, baina bezeroak ere kaltetuak ateratzen dira, esaterako aurrez aurrekoetan murrizketak egon baitira, adibidez banketxetan, adibide bat besterik ez da. Egia esan, digitalizazioaren bidetik eraldaketa sakonak datozela dirudi, eta guri horrek enpleguan izango duen eraginak kezka handi bat sortzen dugu. Aurrikuspenen arabera, enplegu murrizketa handi bat suertatu daitekelako, ez? Dagoeneko suertatzen ari dena, hainbat eremutan, aipatu dezun bezala, banketxeetan eta ikusten ari garena, merkataritzan ere ematen ari da, eta kasu batzuetan enplegu suntxiketa forman ez bada ere enpleguaren baldintzak aldatzen ari dira, eta lanaren partzializazio bat bultzatzen ari da hainbat enpresen aldetik, eta guzti horrek noski zerbitzuaren kalitatean badauka eragin negatibo bat, eta guzti horrek enpleguan izango du eragin negatibo bat, enplegu galera forman edo enpleguaren prekarizazio forma horretan. Eta horren aurrean, guk uste duguna da beharrezkoa dela lanaldi murrizketaren eztabaidari heltzea, lanaldi murrizketa ausartak beharrezkoak direla eta enpresek digitalizazioaren bidetik lortuko dituzten onura horiek posible egiten dutela lanaldi murrizketa horri ekitea, eta hori izango da gure erronketako bat ere datozen urteetan. Eta lan eremuan komentatu dituzunez, lan esparruan datozen aldaketa erreforma guzti hauen aurrean nola ikusten duzu gizartea mobilizazioetara bideratuta? Nik uste aktibazio sozial hori eraikitzen eta baldintzak sortze horretan gaudela. Aurreko kurtsoan hainbat enpleguaren defentsan, zerbitzu publikoen defentsan, gizarte zerbitzuetan, hainbat dinamika ere egon ziren martxan, pentsionistak ere ikusten dugu oraindik ere kalean jarraitze dutela, eta nik uste Euskal Herrian badagola kontzientzia sozial hori eta Euskal Herrian badagola indar hori, eta badagoela ere gaitasun hori aktibazio horretan urrats berriak emateko, eta badagoela gaitasun hori ere, eta hori da guk elikatu nahi dugun eta eraiki nahi dugun bidea, ez bakarrik erantzun terminoetan erantzun hori artikulatzeko edo aktibazio hori artikulatzeko, baizik eta termino eraikitzaileetan aktibatzeko erantzun horri. Eta horrek eskatzen duena da, esaten nuen bezala, mobilizazio ziklo berri hori elikatzea, eta horretan gaude, eta ziur gaude, datorren urtean ere horrek izango duela isla, ez? Besteak beste, negoziazio kolektiboa, adibidez, nahiko gatazkatsua aurrikusi dezakegulako, KPI-aren igoera argindarraren prezioak eraginda nagusiki, baina oso portzentai altuetan dago, patronalak ez du nahiko horrek gero soldatetan isla bat izan dezan, eta guk oso argi daukagu, hori ez dugula onartuko, eta horrek konfliktibidade handiagoa sortuko duela. Hori da adibide bat, baina bestelako adibide gehiago ere egongo dira, eta hori da pixkat ureztatzen ari garen bidea, eta bere fruituak ematea
espero duguna egoerak horrela eskatzen duelako eta bueno, jendeak neurri handi batean herri honetan erantzuten duelako. Garbiñe Aranburu, LAB sindikatuko idazkari nagusia, eskerrik asko Hamaika Telebistara gerturatzeagatik. Eskerrik asko zuei. Eta tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin, gaurkoan Tania Arriaga eta Laura Mintegirekin. Orain arte. Bueno, ni Iruñe dut izena, izen hori jarri zidaten nire gurasoek eta niretzat oso izen polita da. Bakarra, ezakit Euskal Herrian edo munduan beste pertsonaren bat dagoen izen horrekin, eta bueno, Iruñe izena baldin badut ere, ni ez naiz Iruñekoa, ni Baraingoa naiz, hori garrantzitsua da. Baina, bueno, sarean, karo, Iruñe izenak einea duenez, sarean ezin izan nuen izen hori aukeratu, eta horregatik sarean gehiago arkakuso bezala ezagunagoa naiz. Nik uste dut biak ala biak direla marisaltxerak. Osea, ze nik uste dut, pertsona berdina dira naiz, eta orduan oso argi daukat zer gustatzen zaidan dela. Ni egunerokotasunan barre egitea, hitz egitea eta jatea. Eta horrela transbertsalki ere nik uste dut dela marisaltxerismoaren oinarria dela ezagutzeko edo gauza berriak ezagutzeko, gauza berriak frogatzeko, pertsona berriak ezagutzeko grin hori. Kaixo! Aupa denoi! Kaixo! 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 Aupa baina! Kaixo! Kaixo denoi! Kaixo! Aupa! Aupa! Aupi! Twitchen edukia sortzen dugun streamerra gara, eta plataforma euskalduntzeko martxan jarri dugun proiektua aurkeztu nahi dizuegu. Gaur egun 3000 Twitch kolektiboa bezala izena dugunak, bere momentuan, duela urte bete, kanpaina bat bezala hasi zuen ibilbidea, eta kontua da, dagoela streamer bat, Nebukai duena izena, urte luzez gazteleraz streameatzen ibili dena, bera badu partner edo sozio kategoria, eta berak egin zion Twitchi plataformari eskaera bat, eta zen euskara streaming languageen barruan egotea. Hau da, euskara kategorizatua egotea. Claro, euskara kategorizatua egoteak suposatzen du euskarazko edukia topatu nahi duen edonor, baduela aukera, etiketa baten bidez edo kategoria baten bidez, ez, euskara jarrita edo bask jarrita eduki hori topatzeko edo filtratzeko behintzat. Eta era berean, kategoria horrek euskarazko edukia ere ikustarazten du. Azkenean kategoriarik gabe, euskarazko edukia sortzen dugun Twitchlariak gaude hor, baina ezakigu non, ez? Osea, jendeak ezaki non. Eta kontua da hori ikusita, beste lagun batekin batera ekin batera solasean hasi ginela, eta pentsatu genuen zerbait egin behar genuela. Eta probestuta hori, ez, aipatutako Nebukairen eskaera, eta orduan Gamerauntxiarekin batera harremanetan jarri ginen, olako bilera bat antolatzeko, eta horrela hasi zen 3000 Twitch ekimena forma hartzen, martxa hartzen. Ze helburua genuen, lehen aipatu dudan eskaera horrek 3000 bozketara heltzea. Ze esaten genuen guk. Bueno, katalanek 2900 eta piko bozkekin lortu zuten, guk 3000-arekin, osea, 3000-etara goaz, ez? Behintzat lortuko goa. Eta, urte bete beranduago hemen jarraitzen dugu, borrokan jarraituko dugu, edukia sortzen ikuste dut hori dela garrantzitsuena. Ricardo Arregi sariketan finalistak izatea izan da nik uste dut urteko albisteetako bat, ez? Egia da, ja dagoeneko geroz eta gehiago garela zuzenekoak egiten ditugunak eta gutxinaka bada ere komunitatean ditzen dela, baina horrelako sariketa garrantzitsu batean kristonorea da eta plazerra izan da barruan gaude podcasta,
Basilika podcasta eta pantaiak euskaraz ekimenarekin hori, hautagaitza edo finalistak izatea. Nik uste dut, sarean egiten dugun jardunean ere euskaraz bizitzeko eta euskaraz bizi ahal izateko edo bermatzeko autua ere egin behar dugula. Kontua da, hemendikan urte batzuetara euskera sarean ez badago, sarean presentziarik ez badu, euskera agian ja ez dago gure artean. Orduan uste dut, badela garaia, bakalean edo lantokietan edo gure lagunekin euskeraz bizitzeko autua egiten dugun bezala sarean ere autu hori egitea eta autu horretan berrestea. Euskaldun dezagun sarea! Eta egunero legez, solasaldiari ekingo diogu, eta horretarako gaurko solaskideak dira alde batetik Tania Arriaga, eguerdion. Kaixo, eguerdion. Eta Laura Mintegi, eguerdion. Eguerdion. Ongi etorriak bioi, eta lehenik eta behin hasiko gara asteburura begira. Izan ere Nafarroako bertsolari txapelketa ekarri behar dugu gora nahi eta ez, gaurkoan. Saioa Alkaizak irabazi baitu, esan barra dago, finalean kantatu duen emakume bakarra izan dela gainera. Eta horrela amaitu zuen ekitaldia, txapela jantzi ondoren entzun dezagun. Besarkada bat langile auzoetako aldera, erdaldunen seme-alabok hor ikasi dugu euskera, eta mundu bat da jaso duguna horrekin batera. Euskerak behar du ofiziala, lesakatik kaskantera, eta orain musu handi bat iraultza den gorputzera. Ez bitarra, kuirra, transa, marika eta boiera. Ez bitarra, kuirra, transa, marika eta boiera. Mundua ederragoa da hurbilduz bazterrera. Bueno, zer esan, ez? Jo, ze polita. Eske kasi negarrez hasten naiz. Berriz, beti egiten didazue negarre egiten. Jarraitu zenuten bertso txapelketa, behintzat azken bertso ura bai, entzungo zenuten. Zuzenean ez, egia esateko, asteburu komplikatu izan da, baina egia da gauzak aldatzen ari direla, eta bakar batzuk ziren bertsolaritzan aritzen ziren emakumeak, eta egia da kantitatetik kalitatea, hau da, kualitatiboki ere aldatzen dira gauzak. Beste modu batera planteatzen dira gaiak, beste kadentzia bat dago, beste empatia bat, oso pozgarria da. Baina epatzekoa ez nolako gaiak jorratu dituzten, ez nolako aldarriak entzun diren, ez bakarrik bertso txapelketa honetan, azken bertso txapelketetan ere horren agerikoa izan da, ez? Hainbat aldarri, hainbat bertsoaren bitartez ez egitea. Ikusi, nik normalki ez ditut gehiegi maite bertsoak. Barkatuko idazue, ez ditut gehiegi maite. Eta, justu kontua da, opera gustukoa dut, beste batzuei ez zaie gustatzen, niri bertsoena ez dakit kostatzen zait. Baina gaur goizean idatzi diot WhatsAppa laguna dudan Josu Goikori, bertsozale amorratua bera, eta esan diot, joan nahi dudala finalera. Berdin zait segunetan den, berdin zait badakit Iruñan izanen dela gainera, eta joan nahi dut. Azkenengo bertso hau entzun eta gero, uste dut ja nire zaletasuna lortu dutela betiko. Bai. Beitu, hori lortu bada bintzat ez, hainbat pertsonen grin hori berriro ere piztea, bada zer
Bazter. Asteburura begira jarraituta, Durangora begira jarriko gara baita ere, izan ere bertan egin baitute omenaldi bat, hain zuzen Durangoko emakumeen kartzelan egondako presoei, ekitaldi hunkigarria izan zen, bertan egindakoa, soka dantza batekin omendu zituzten, bertan izan ziren Patxi Labordaren koreografia, baita ere Erika Lagomak abestuz, Zonintza Azkaratek biola joz, ikusiko dugu bideoa. Beraz, asteburuan, fasismoko errepresaliatuak izan ziren emakumeen omenaldia, eta azten nolako garrantzia duten honelako ekitaldiak egiten jarraitzea eta memoria bizirik irautea, ezta? Bai, gainera, baten batek pentsa dezake honelakoak asko egin izan direla, baina nik sentsazioa dut urtetan ez direla egin, edo egin badira oso izkutuan egin diren omenaldiak izan dira, izkutuan edo kasi eremu pribatuan egin diren omenaldiak izan direla, eta nik uste dut gero eta indar handiagoa hartzen ari dela, baita ere ziurrenik belaunaldi ura joan zitzaigun, baina urrengo belaunaldia ere bai bidean dago, eta orduan guri dagokigu emozionatzen naiz, gaur emozionatzen hasia naiz. Atxene, Laura, mesedez. Eski emozionatzekoa da. Begira ze simple eta ze elemento gutxirekin transmititu daiteken inbeste. Eta ze dotore, eta ze sume, eta ze hunkigarria den. Benetan emozionatzekoa da. Nik uste dut gitxi omendu dela, baina batez ere gitxi ezagutu dela. Eta hori da txarrena. Nik egia esateko apenas ez dut informaziorik Durangoko kartzelaren gainean. Gehiago ezagutzen du Saturrarango kasua. Agian esango da, familiatik ere zeharka kontaktu handiago izan dudalako errealitate horrekin. Baina kontuan hartu behar da kartzela indarrean, Saturrarangoa konkretuki, zabaldu zela 37an, hau da, gerra hasi eta horren urtean, hau da, gerra gordinean, hasi berritan, eta 44an oraindik zegoela zabalik. Eta hortik pasatu ziren 4.000 emakume eta ume. Batzuetan inkluso egon ziren 1.600 batera. Eta norbetek egin du kalkuloa, eta bakoitzak zeukan lo egiteko 45 zentimetro. Hau da, horre monja batzuek, hain zuzen ere nik ikasi nuen kongregazio bereko monjak, egin duten lan errepresorea oraindik ez da kontatu. Militarrak zeuden, egia da, 50 militar zeuden, baina monja batzuk eraman zuten hori aurrera. Eta hori guztia azaleratzeko dago oraindik.
Horixe da, ez? Eta horren garrantzia dute horrelako ekitaldiek, memoria berpizteko eta oraindik ere kontatu ez dena azaleratzeko baita ere. Hemen utziko dugu gai hau eta beste gai bati helduko diogu, gaurkotasun handiagoa duena, eta horixe da koronavirusa. Berriro ere lerroburuetara bueltatu baita, egoerak kezkatzekoa dela esaten digute behin eta berriro, badirudi osasun larrialdia ezartzea aztertzen ari dela Eusko Jaurlaritza berriro ere, eta kezka sorrarazi duena baita ere horixe da Omikrone aldaera berriak, ez? Hego Afrikatik etorri dena eta arin batean hedatu dena, oraindik ere ez dakite oso ondo zenbaterainoko kezka sorrarazi beharko lukeen edo zenbaterainoko arriskutsua den, ez? Baina egoerak okerrera egin du. Nola ikusten duzue? Gauza oso nahasia dago betiko, nik uste dut gai honi buruz hitz egiten dudan bakoitzean, esatu dela oso nahasia dagoela, arazo ezberdinengatik, ezta? Baina une honetan badugu, hola, bote prontoan, badugu nazioarteko txertaketa falta. Dute, poliki-poliki Afrikara iristen ari da, eta ikusi beharko dugu Afrikan zenolako triskantza egiten duen virusak. Hori batetik, Hego Afrikako kasua piztu da. Eta, hor gertatzen diren aldaera guziak, eta hori batetik. Baina bestetik dugu baita ere txertaketa beraren inguruan dagoen zalantza guztia. Eta nien naiz hori ebaluatzen jarriko, ez bai naiz aditua, ez dakit, nik txertaketa guztiak baditut eginak. Harritzen hauena da ze puntura arte indarra hartzen ari den, nire irudiei, hala iruditzen zain niri, txertaketaren kontrako mugimenduak. 27an manifa bat egon zen Bilbon, eta ez dakit nik sare sozialetan gero eta gehiago ikusten dut jendea haien iritzia ematen gero eta indartsuago, eta aldiz bestaldetik iruditzen zait pedagogia gutxi dagoela, ez dagoela argumentu horiei aurre egiteko behar bezalako argudio, ez dakit, adituen argudio desenteak, eta ez dizkikutela behar bezala ez dizkigutela helarazten. Eta orduan, horrengatik nik somatzen duena behintzat da halako egoera nahasia, berriro ere itzuliko garerako ez lehengo momentura, baina ez da lehengo momentua izanen, zeren eta honezkero txertatuak gaude, baina txertaketaren inguruan zalantzak daude, ez dugu oso ongi ulertzen txertatuak gauden arren, zergatik dauden halako egoerak, gehi, Omikron, gehi, Europatik ezarriko duten ziurtagiri pasaportea, gehi, orduan ez dakit, goiz osoa honen inguruan hitz egiteko moduan gaudela, uste dut. Egia da, oso nazia da, egia da. Nire ustez, larriena da, nola daramagun bi abiadura ezberdin, mendebaldean eta munduko gainerako herrialdetan. Eta orduan, horrek eragiten duena da, inoiz ez dela egongo aurretik osasun babesa, ez bazaio heltzen, abiadura geldoagoan doazen hoiei. Esate baterako, orain, Hego Afrikako aldagai honekin. Pfizerrek esan du, 100 egunetan atera dezakela beste txerto bat horri aurre egiteko. 100 egunetan denbora dago beste hainbat aldagai sortzeko, berriz ere, eta beti joango da atzetik, soluzioa, ez bada momentu honetan mozten behingoz, edapen hori eta aldagai berriak sortzeko aukera ez bada gutxitzen, ez bada murrizten. Orduan, 3. goaz, eta ja, hasi dira, gaurtik, hasi da ja, aukera, 60 urtetik gorakoentzat 3. dosia hartzeko, baina humanitate gehienak ez dauka aukerarik ez da lehena hartzeko ere. Ordan alperri gabiltza. Zuk moztu aldituzu hegaldiak Hego Afrikaki eta Europara, baina beste leku batetik helduko da. Mendiare ezin zaizkio ipiniateak. Ez du zentzurik. Orduan, elkartasuna ez da bakarrik borondate honeko zerbait. Elkartasuna da ikuspuntu egoista batetik ere egin beharreko zerbait. Hau da,
inor ez da babestuta egongo denok babestuta egon arte, eta hori argi eta garbi izan behar da. Osa, benetan, mendebaldea babestuta egongo da, Afrika, Asia, Amerika babestuta daudenean. Eta ordura arte, egon daitezke laborategietan asmatzen historiak, baina ez da babestuta egongo inor. Eta hori ulertu orduko, gero bai, esaten duzuna egia da, badaude txertoaren aurkakoak, baina gitzi dira gure ingurune honetan. Gitzi dira, gertatzen dena, sarean asko ikusten dira. Baina hemen portzentualki oso kopuru txikia da, zorionez. Bai, esaten duzuna ez, batzuetan badirudi ahazten zaigula pandemia hitza berak duen xehetasun hori ez, mundu globaleko zerbait dela, eta beraz erantzunkizuna eta erantzuna globala izan behar duela. Bai, ez dakit, mapak eta ikusten ibili naiz, ikusteko txertaketa nola dijoan munduan, eta ezberdintasuna ikaragarriak daude. Baina ikusten da, behintzat Asian, adibidez Txina, erat txertatua dagoela uste dut, eta zera, Ameriketan ere bai, txertaketa maila ez dut esanen behar dena denik, baina okerrezpa naiz, zera, indarraz egin du, edo saiatu dira pilo bat, edo lanean dabiltza, baina ikusten duzu Afrikako mapa, eta iaia zurian agertzen zen, oso txertaketa gutxi dago, oso gutxi. Eta, esan nahi dut, horre gerta daitekena beste leku guztietan ere bai, baina hor dagoena ikaragarria da. Datuekin jarraituz, harrigarria ere bai egin zait, ikustea Europan bertan, esate baterako Bulgaria batean, 29% bakarrik dagoela txertatua. Eta hemen arazoa, pentsatzen dut ez dela izanen osasun zerbitzuarena edo gobernuarena, pentsatu nahi dut. Pentsatzen dut izanen dela, konfidantzarik ez dutelako, eta ez dutelako sartu nahi. Errumanian 43% bakarrik dago txertatua, eta Eslovakian 44%. Datu hauek ere bai, pixkat, Europan bertan, esaten duzu, nola gabiltza, ez? Zentzu hortan iruditzen zait, orain arte hemen gehienok txertatu garela eta oso kopuru txikia dela txertatu ez diren lagunenak, baina ez dakit somatzen dut txertaketaren beharra luzatuzkero, eta orain esaten dute, 9 hilabetetan behin jarri beharko dugula, beste behin, pasaporteak bigentzia edo izateko, ez dakit nik bera ez ote duen eginen. Pentsatu nahi nuke, guztiok ulertzen dugula egoera zein den, eta behintzat horretan mantenduko garela. Baina nire zalantzak ditut. Egoera honen aurrean ari dira zorrosten neurriak, Europako hainbat herrialde, Austrian ezarri berri dute konfinamendua atzera ere, Alemanian ez dute horixe bera ere baztertzen, eta hemen gurean ere aurreikusten dira etorri daitezkeela neurri berriak, baina batez ere dagoeneko igertzen ari dira aldaketak batez ere kulturekitaldiei dagokienean, esaterako atortxurrokek adirazi du bertan behera utziko duela aurten ere ekitaldia, antolatzaileetako batek Ametxe Arangurenek horrela azaltzen zuen egoera. Gaur ez genuke hemen egon nahi. Ordez, ikus-entzunezko produktu bat egin genuen. Eta erlojuaren kontra lanean jarri egin posible egiteko. Ekonomikoak ez dira desagertu. Beraz, argi izan genuen. Aukera zegoen, osasun agintariek baimentzen zuten eta atortxurrok bere ohiko formatuan egin behar genuen. Eta hurrengo urterako, alba dugu behintzat, bida eta aurkezten dizkizu dugu. Hortik aurrera, promozio eta hainbat produktu berri ere egonen dira. Hori zen, ziurgabetasun egoeraren aurrean, nahiago izan dutela bertan bera ustea, erabaki zaila izango zen. Gauza bat esan dutaniak oso interesgarria, konfiantza falta. Eta nire buruari galdetzen diet, jendeak ez badu txertatu nahi eta ez badu konfiantzarik, norekin ez du konfiantzarik, zientifikoekin edo agintariekin. Eta hori da nire zalantza, norekin ez da fidatzen. Zientifikoek, batzuek egin dute pedagogia, eta gero batez ere estatistikak daude, hor datuak oso argiak dira.
zaintza intensiboan dauden pertsona gehienak dira zuzen ere txertatu gabekoak. Ordan ez dute behar argumentu handirik, datuek, estatistikek ematen dute erantzun argia. Gehiago arduratzen hau, konfiantza falta agintariekin edo botere publikoekin. Hori benetan ja badalarria, hau da, jendea ez bada fidatzen gestiogintza egin behar duten horiekin. Eta ikusten dugu beste arlo batzuetan, ez? Badago erakundekiko krisi orokor bat. Ikusten dugu hauteskunde, partaidetza oso basua izaten dela, gero eta basuagoa. Hauteskundeak ematen dira ontzat, boto ematen badute 40% batek. 40%, hau da, erdiak, baina gehiago ez du ematen, ez du adierazten zer nahi duen, eta hala ere, legitimatu egiten ditugu ordezko pertsona horiek, hau da, ordezkari horiek legitimizatuta daude, itzelezko ausentziarekin. Orduan, benetan arduratzen hauen hori da, eta uste dut, nekez helduko diogula, hain zuzen ere, txertuan konfiantza hartzeari, ez badiogu aurretik hartzen konfiantza sistemari. Eta horrek eskatzen du aurretiko lana askoz handiagoa. Egoera guzti honek ekarri duena da baita ere, etorkizunera begira nolabaiteko ziurgabetasuna, ez? Bazegoen aurretik ez lan munduan batez ere gazteen aldetik, baina orain pandemiarekin nolabait areagotu egin dela ezan daiteke, eta horrek ekarri du baita ere buruko gaitzak gehiago antzematea, izatea, eta baita ere horrekin lotuta eta berri ona izan daitekena, ez? Laguntza gehiago ere eskatzea. Euskal Herriko Unibertsitatean ezaterako badirudi laguntza eskatu dutenen kopurua igo dela, 25%, baina noski honen atzean ere zer dagoen ere, ez, aztertu beharrekoa. Bueno, aurreko puntuarekin, ez duen etorrizitideia bat, aurreko puntuarekin amaitzeko eta oso nota txikia. Begira zer gertatzen ari den, politikariek eskatzen dite influenzerri txertuaren alde egiteko, hain zuzen ere, hoiek daukatelako kredibilitate handiagoa, edozeinek beretzean, bideo bat montatuta, daukan txiringitoa, garaiko edo momentuko edo politikariak baino. Niri politikaria niri lotza emango lidake influencer bati eskatu behar izateak laguntza gazteak konbentzitzeko. Eta gero, buru gaixotasunaren kontuan, nik orokorrean uste dut ez duela, krisi batek ez duela berez sortzen gaixotasuna, baizik eta areagotu aurretik dagoena. Gertatzen dena da, aurretik ez dela ikusten, egoera honean, eta egoera okertu gaiztotu egiten denean, orduan agerian agertzen da hori. Eta nik bi elementu ikusten ditut garrantzitsu. Alde batetik, bereizketa egitea. Hau da, bereiztea zer den premiazkoa eta zer den garrantzitsua. Batzuetan premiazkoa ez da garrantzitsuena, eta garrantzitsua hor dago, eskutuan ez dalako premiazkoa. Eta gero, bereizketa ondo egitea, identifikatzen jakitea zer den puntuala eta zer den aurretik dagoen gaixotasun serio bat, ez? Eta hor luzeago hitz egiteke, baina ez dut agortu nahi denbora. Nik gauza, unibertsitateari buruz kokatu duzunez arazoa edo dagoen bizi duguna, horren inguruan gauzatxo bat, bakarrik nik eskatuan nago, iruditu zaidalakoz, krisialdia gertatzen ari den bitartean, gure aldetik, irakasleon aldetik, eskakizun maila jeitsi ez dalakoz. Uste dut, sentsazioa dut, ez garela egokitu. Mantendu ditugu gaitasuneak irakasgaietan, mantendu ditugu helburuak, baina gure eskakizun maila bere horretan mantendu dugu. Eta ez da egoera erraza izan. Eta nik uste dut, zentzu horretan, gure aldetik eskatzen alzela malgutasun pixkatxo bat gehiago. Behar bada, ez gara iritsiko azkenengo gaira, edo behar bada ez ditugu egin beharreko ariketa guztiak eginen, baina gure taldea babestuko dugu pixkatxo bat gehiago, eta beste zenbait irakaspen aterako ditugu egoera arraro eta erabat zera normala ez den ontatik. Baina mantentzea
zurruntasun horrekin, hala iruditzen zait niri behintzat, helburuen beharra, pues ez dakit oso gizaki egiten gaituen, Eta sumatu duzu aldartean aldaketarik ikasleen artean? Bueno, nik esanen nuke urduritasuna bai somatzen dela, eta nik orain arte esate baterako ez dut ikusi antsietate kasurik edo klasean, eta aurrekoan eska batek alde egin zuen, eta ez da, esan dute, platoan geunden, konfidantza dago, esan nion kalera ateratzeko, arnaz hartzeko, bueno, egoera pixkatxo bat hor platoan geundelako, baina bai iruditzen zait, normala denez, guztiok ditugula nerbioak pixkat, ukituak, egon garelako zetxean entzerratuak, eta egon garelako lagunak ikusi gabe, eta ariketa fisikoa egin gabe, eta gero unibertsitatera doaz, eta jarraitzen dugu eskakizun maila horrekin, ui. Bai, beraz, garrantzitsuak dira, elkar laguntzerako, zaintzarako eta konfiantzako esparru hauek sortzea baita ere prebentzio aldera, ez? Bai, nik ez dakit, karo, UPV-en irakasle asko gaude, 5.000 irakasle eta danetarik egongo zan, ez? Nik uste dut, lehenengo estualdia nor bere buruarekin hartu duela. Hau da, bai ikusten dut irakasle askok estres puntu handiarekin, ez bakarrik azken finean gure lana komunikatzea da, zailtasunak esan ditugulako, gero badaude trebeagoak eta hain trebeak ez direnak teknologia berriekin, eta batzuek benetan gorriak ikusi dituzte, beraiek zeukaten estandarro horri heltzeko kontrolatu gabe baliabideak. Hori asko ikusi dut, hau da, jende asko ez dala egon ohituta, erabiltzen, erabili beharra zeukaten tresneria teknologiko hori. Baina bestalde batetik, nik oso esperientzia positiboa izan dut, hain zuzen ere batez ere lehenengo fasean, guztiz konfinaturik egon ginenean, eta dena etxetik egin genuenean, nik aurten 40 urte egin ditut unibertsitatean, eta ez dut gogoratzen klase hoberik bizitza osoan. Eta unkigarriagorik eta gratifikanteagorik. Sortu zen ikasleekin itzelezko konplizitatea, sortu zen hurbiltasuna, sortu zen, ez dakit, hori, konplizitate bat nik bizitza osoan bizi ez dudana. Eta uste dut irakasle askok erabili izan dugula hain zuzen ere egoera hau bestelako balio batzuk ere lantzeko, zerikusi gutxiago zeukatenak edukiarekin, baina bai irakaskuntzarekin. Nik hitz egiten dut irakasle fakultatetik. Eta orduan gure ardura izan da ez bakarrik gure ikasleak, baizik eta gure balizko irakasleak etorkizun batean. Eta guk gure ikasleetan ikusten ditugu geroko maizu maistrak ikusten ditugu. Eta orduan aukera ederra ikusi dugu hain zuzen ere beste balio batzuk lantzeko. Amaitu barkatu, zeuk. Laura Mintegi eta Tania Arriaga, eskerrik asko beste gurean izateagatik, eta jarraian eguneko albiste nagusia Carolina Suarez lankidearen eskutik. Ondo izan. Badu? Bada. Badu. Behar bada. Bada espada. Baita espada. Mi paso Badarrai, badario, badator. Bai, bada. Erdiaroaz geroztik, baian baika intzindareki eta betidanik sustatzen du euskara eta ingelesa online ikastea. Baian bai online, sistema de masa, ikasten duzulako zeure kasa. Monday bera, Tuesday ergela, Wednesday epela, Thursday obea, Friday? Friday itzela! Black Friday honetan, zatoz Euskaltelera, hilean 19 euro bakarrik ordainduta. Eta gainera, gigabateko zuntza, 300 megaren prezioan, 3 hilabete